zenbat eta gazteago euskaraz gehiago egiten da. Ze iritzi duzue gaur egungo gazteak erabiltzen duten kaleko euskarari buruz? Kuantitatiboki iritzi ona, esan nahi dut, gazte gehiago erabiltzen dute euskara gaur egun zaharrek baino, eta hori bada ere gure aurreko fase positibo horrek utzi duen emaitza bat. Eta kualitatiboki berriz, pensatzen dut galdera hortik joango zela gehiago, nik iritzia daukat, segun eta nun, ezta? Segun eta nun eta segun eta nork, ez? Hau da, euskara eta erderan hasteko joera hori batetik gertatzen ari da agian zonalde euskaldunenetan eta euskaraz ondo eta errez egiten duten hiztunen artean ere, eta hori nire ustez argi eta garbi galera bada euskararen aberastasunerako eta hizkuntzarako. Eta aldi berean gertatzen ari da euskaraz hain errez egiten ez duten hiztunengan, baina hala ere euskaraz egiten dutenengan, eta hor ez dit kezkarik eragiten, alderantziz, ez? Azkenean da, erdal mundutik euskara hurbiltzen ari den jendea, eta kasu hortan ez etxarra iruditzen. Gariko izu zer diozu? Ados, nik uste dut askotan badaukagula joera bat gazteak denaren errudun egiteko, ez? Bai euskararenak eta bai beste gaitz askorenak. Eta Iñakik esan duen bezala, eta uste dut datu nabarmendu beharrekoa dela. Euskararen kasuan, eta hori ez da zoritxarrez hizkuntza gutxitu gehienen egoera, zenbat eta gazteago euskaraz gehiago egiten da. Eta horri uste dut balio handi bat eman behar digula. Begiratu ezagun, ze izango litzateken gure egoera eta gure etorkizuna, euskaraz gehien egiten dutenak adinekoak izango balira. Beraz, hor badaukagu helduleko importante bat, hor badago nolabait azken 50 urteetan egin dugun lanaren emaitza bat, bere arazo guztiekin, ezintasun guztiekin, eta behar bada gure amets guztiak bete gabe, baina hor oinarri oso importante badaukagu, benetan balio eman behar diguna, eta gainera orubea jartzen diguna etorkizuna irudikatzeko.